betikoa, glamour zalea, sofistikatua, baina bizia, egokitzen badakiena, eta bidea egiten ari dena. Batzuentzat tradizionala, besteentzat modernoa, edo modernoagoa. Tarteka patxada zartzekoa, tarteka lagun artekoa, eta lagunak egitekoa. Batzuetan klasikoa, besteetan herrikoia, edo saltxeroa, baina beti improvisatzen dakiena. Sortzailea, zaporetsua, eskuragarria, freskagarria, blaitzen duena, autogestionatua, feminista, isiltzen ez dena, eta amore ematen ez duena. Horra zer den gure Donostia.